Zuen ongizatea utzi gure eskuan, zailtasunez beteko mundu pretestuan. Batzuk giro gorrian, besteak freskuan, bekook bizi gara ataka estuan. Gaur fidatzeagatik goikoen juzkuan. Botoa emaiguzuta eukingo zulana, baina txinara doa enpresa handana. Elkar indartu behar dugu auzolana, bat dugu agindua bestea emana. Ola engainatuta gaude jende dana. Infernuko suari galdurik beldurra, pandemia sortu da botere boilurra. COVID-19-az da maiten egurra, espabilatu zaite ta izan zurra. Zeman behar digute oarkabean lurra. Tapaturik sudurra, baita ere okotza, mosukoan galtzen zait arnasa ahotsa. Atzo lagun nintzena, gaur naiz sospetxosa, hurbiltzen banaiz ustez unea proposa. Urrundu egiten zaizkit agur nire posa. COVID-19-az sarturik ikara, ez hemen ezin leike eman bezarkada. Besoak luzatuaz atzera bultza da, urdaila ez dutu zait bihotzak taupada. Tristura karrapan hau zeiluna den gaba. Europa goialdean sano da jentea, orain artean legez normal da hiltea. Baina bidezko bekit hauxe esatea, goi Europan bezala gaur presidentea. Nahiago nukeela emea izatea, nahiago nukeela emea izatea.